azken hilabeteotan buru-belarri bai ibili gala, ilusioz, eskuk, bihotzak eta lana jarrita, fabrika zar bat zana, bizitzan fabrika bihurtu nahi hortan, ez da? Eta buru-belarri hortan ibili gara, auzolanen, jende askon partaidetzakin, bakoitzek altzonetik altzona ematen. Oinarri garrantzitsuenetako bat, bai die ekoizlek. Eta gaur bai eman nahi genion hitza eta hemen daukeu, ekoizleen ez dakit, ordezkari gixaola gonbidatu deu Jon Etxeberria. Jon Etxeberria erlezain profesionala da, ataundarra. Ekoizle txiki bat naiz, oso planteamendu lokala dauket, bi azoka egin ditut, bai ordizikoan da baita osakoan. Eta ni historiotan hasi nintzenen nire erabaki bat izan zen ekoizle, nire neurriko ekoizle bat izatea, edo nik planteatzen moduko ekoizle bat izatea. Ez naiz, hori batezek kantidadea juten, eta batezek kalidadea juten naiz, saiatzen naizena da ekoizle nahiko diversifikatu egitea. Eta uste, nire biztira opena txipentzat bermatzen dutela horret, ez? Biziolako dendako lau lankidea gaude hemen, bi hando eusketze horretekan, kobratzen. Hando den Markel Urreta Bizkaia eta Intza Barandiara, hemen Ander Kreixeta eta Nineo Aizea Horrabo naiz. Ni dendako arduraduna izango naiz, berdan aurkituko nauzue. Astelehenetik ostiralera, ordu batetatik 7. Esan orain lantzen nahi gara proiektu piloto bat, eta honen adibidez, auzko ezberdinetan, banaketa puntu bat lotzen eta bide bat irekitzen, eta gero herri guztitara irista izango da, guk argi daukagu herritako dendai laguntzea gatozela, herritako dendai katalogo bat edo aukera bat eskaintzea eta baita ere ekoizlei ere, igual herri barren, guk agian aldiegula eskaini banatzeko beste bideo. Danak dakigu hemen, gaur egun, etekin ekonomiko baten logikan, hola dana antolatuta gure ingurun. Eta niri gustatuko litzaidake, bizitza eta pertsonak erdigunen jartzen duen logika batetik, eta gure ongizatea lehenestuko duen logika batetik, hortik abiatu, hainbat esparrutan, hausnarketa eta ekintza bultzatzeko motorra izan dadila biziola, hori gustatuko litzaidake. Azken jende asko pasa hemenik, oso eskertu hemenik, lanetik atea honeak horri da jende asko, zahar, gazte, neska, mutil, eta, baliabide gutxikin olako kristoa montatzea, auzonan ondorio izan da, eta egia esan oso eskertuta daude. Bereziki nahiko behituzke pertsona atzera aipatu eta bere izenak esango ditut, Hilde, Beñat, Matxin, Felix Lamari ere, eskerrak eman dizkegu, Ainhoa, Urtzi, David, Xabi eta Astigoso familia daudez ere. Bada pertsona bat hemen ibilitako guzti trofeak utzi diguna, izan termoarzilla, tako, tornillo, karea, igeltxoa, egurra, eta Biziolaterren izenen etxea makala mi esker bezunen. Herritarretan ekoizleekin herri justu baten alde Biziola da goierritarrak batuko gaituen sare ekonomian elikaduran izateko buru jabe naiz jaio geran
txikitik, ta etekin asmorik gabe, etorkizun bat irabazteko, idarrez beteta